Triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron! La trinculi-culi-cul, la trinculata, pațicul ștoa buștana falta. La trinculi-culi-cul, la trinculata, pațicul ștoa buștana falta. La rai, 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 la rai. La trinculi-culi-cul, la trinculata, pațicul ștoa buștana falta. La trinculi-culi-cul, la trinculata, pațicul ștoa buștana falta. Esan zaiozu eskuioari, eskuio txiki polinoari. Lehenik bati, gero besteari, esan zaiozu polinoari. Pampalakio polinoari, Pampalakio polinoari. La trinculi-culi-cul, la trinculata, pațicul ștoa buștana falta. La trinculi-culi-cul, la trinculata, pațicul ștoa buștana falta. La rai, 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 la rai. La trinculi-culi-cul, la trinculata, pațicul ștoa buștana falta. La trinculi-culi-cul, la trinculata, pațicul ștoa buștana falta. Ikasle maiteok, amaitu da katxondeoa, bukatu da hartajorra. Eskola segituan hasiko da. Egon zintzo, aditu? Berehala itzuliko naiz! Teniendo dugu, makinaririk onena, Pepillo dugu munduko, makinaririk onena, dotore gidatzen ditu, bai geltokia bai trena. Guantanamera, Guajira Guantanamera, Guantanamera, Guajira Guantanamera. ¡Ya! ¡Ajaja! Kaixo La Habana, gora Kuba eskatuta, Guajira! Eskerrik asko bihotze zuen gonbidapenaren gatik, Bagenuen gogoa tropikan antxoki hau ezagutzeko, eta Kuba eta Karibea, ederra duzue tropikan antxokia, Bai, zer modu zarete? Ondo, azúcar! Makinaririk onena. Nola? Hau ez dela tropikana? Hau ez dela Kuba? Basapiztin kultoak, animalia basatiak. Ez dago munduan tropikana bezalakorik.
Hemen erritmoa usaindu egiten da! Azúcar! Ai, Guantanamera! Guajira Guantanamera! Guantanamera! Aupa kuadrilla! Arratsaldeon! Zer modu zaudete? Ei, ez natu, zer modu zaudete? Ederki ba! Zer, Pepillo? Oain ere zure mozorro festa partikular antolatzen? Kontuz nagusi. Kubatar hauek euskeraz hitz egiten dute. Entzun. Arratsaldeon! Ikusten, Goenkaleko leon horren lengusuak dira denak. Seguru. Baina ze txotxolokeria da, Gure adiskideak ez dira kubatarrak. Baina nola ez. Kuban bizi direnak kubatarrak dira. Eta gu Kuban gaude, Labanan, Tropikana, antzokian. Ia lagunok, esango aldiozue azaburu honi non gauden, baina itxoin deno batera, Ze herri da hau? Andoain. Bai, Andoain, Gipuzkoa. Gaurkoan ere konfunditu egintzean za. Bueno, badakizu nagusi, ni oso tipo saltxeroa naiz. Eta Guantanamera bestia entzuten dudan bakoitzeko, odola sutan jartzen zait. Azúcar! Zozketa egiten hasiko gara, bai, hori da eta ongi egiten dakizun gauza bakarrenetarikoa. Ai, laguno, baina zer dau, Tira, zozketarekin hasiko gara, bai, ikus dezagun talde gorrian zeintzuk arituko diren. Bueno, Andoaingo herria mulatoz beteta dago, begira! Zeragun kuadrilla puntatu zaigun. Ikus dezagun zein den lehenengo lehiakidea, da. Nor dugun hemen... Unai Idigoras! Aupa Unai! Hori da, azkar Unai! Ederki Unai, azkar etorri! Esprina, noen dia azkereko esprina iritsi ze azkenian, arratsaldeon! Unai, zemuz? Ondo. Zuetzako bakoa ez da? Mugatzea? Andoain. Andoain darra, ez da? Bai. Ederki bai, ikusi dezagun zein den bigarren lehiakidea. Bigarrengoa zein den... Lier Ugarte! Iupa, Lier! Azkenian, zemuz, Lier, ondo? Emozionatuta, ez da? Bai, ederki bat, talde gorria ezagutzen dugu beraz. Zorain talde urdinaren orduan! Nasi, hautxe bera! Datorrela Sergio García Nieto! ¿Cómo va, compañero? ¿Ondo? Bai, ea. Hona hemen, talde urdineko bigarren partaidea, Julen Lorenzo! Moduz, Julen? Bizikletara mateko asmoarekin? Bai, oso ondo, bai ezagutzen ditugu, bai talde urdina eta bai talde gorria. Hori da, eta lehiaketa antolatzen hasi aurretik, ikatzaren bilagoa. Zaio, lagunok? Agur! Ez dakit, uste
Efectivamente. Sosita andereño despistatu du. Mirri behintzat estu aurkituko. Ni gaur, enoa eskolara. Piper egingo dut. Ja, cuidao. Nork egin nahi du gaur Piper eskolatik, Mirri? Kontxo, txerrizpio. Hain zuzen, baratzeko produktuei buruzko ikastar bat ematen dira nintzaien, publiko jatorroni eta, badakik, sustraia programarako, piperrak, tomateak, Tomatea, ibai aizela tomate galanta. Biologikoa eta pote txikian kontserbatua gainera. Bai horixe, eusko labelarekin gainera. Baserriko produktu autoktonoa. Tira, Mirri, amantala jantzi behar dizintkiagu, orain Andereño gure bila da zebileketa. Sindiat eskolara joan, tripako miñonekin, iztiet etxerikaziko eta Aizak, Mirri, mugitua di honez gero txiribiton klasean egongo duketa, Mesere? Mastodonte etzauk eskolan, animalia basatiak bezain libre zabiler. Zer, txiribiton, herriberako piperraren eguna ospatzen, ala, Piper erreibindikatiboa! Gora txiribiton sindikalista! Gora piperrero askatua! Piperrak! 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 Askatu! Piperrak! Stop! Txibiton, beste manifa bat egingo diagu, baina oraingoan ni buruzagi. Piperrak! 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 Argizagok txibi, gaur ez goazak eskolak. Greban, gaudek, juarga general! Tira, zuek greban bat zaudete, gaur ezin izango dugu kanturik egin. Protesto! Zuek biok ere protesto, txiribiton. Tira, egoera hau konpontzeko negoziatu egin beharko dugu. Lehenengo abestu egingo diago. Eta gero, Andereño Rositaren eskolara joango gara. Hori ikusiko du, aurrekin musika gozoa. Mutil txikia zarazu, ez baituzu jaten isileta gogotsu. Mutil handi egin nahi bat duzu, denetik asko jan beharko duzu. Opatxoak tababak bazkaritan, talota esneberoa afaritan. Hau amatxondako, Hau aita txondako, hau kepatxondako. hau miren txundako. Oiazten dijoa gure mutikoa, oiazten dijoa gure mutikoa. Neska txikia zarazu, ez baituzu jaten isileta gogotsu. Neska handi egin nahi bat duzu, denetik asko jan beharko duzu. Atilu bete esne gozaritan, koko eta papa bigunak askaritan. Hau amatxondako, Hau aita txondako, hau kepatxondako. hau miren txundako. Oiazten dijoa gure neskatoa, oiazten dijoa gure neskatoa.
Neska edo mutil txiki txikia zarazu, ez baituzu jaten isil eta gogotsu. Neska edo mutil handi egin nahi baduzu, den-denetik asko jan beharko duzu. Txun barik geldi zintzo, ta isilik, jan behar duzu den-dena, den-denetik. Hau amatxondako, Hau aita txondako, hau kepatxondako. hau miren txondako. Hoi ez den difoa gure neskatoa, hoi ez den difoa gure mutikoa. Jose Lontxo, Makarena, Eskolastika, hau da marka, gaur ere ikasle gehienak azaldu zaizkit, 3 bakarrik falta zaizkit. Txirri, mirri eta txiribiton bihurriak, zuek ikusi alditu zuen. Bai, eta non sartu dira ba? Hortik, ene, harrapatzen ditudanean, txirri, mirri, txiribiton! Lehenengoa, talde gorrian Unai Irigoraz dugu. Haupa Unai? Arratsaldeon? Arratsaldeon. Zenbat urte dituzu? 5. Bost, aizu, ze pelikula da gehien gustatzen zaizuna? Heidi. Heidi? Eta zenbat sartzeko asmoa duzu? Zenbat sartuko dituzu? 9. Behatzi? Tira, ez dago, bat ere gaizki. Eta bigarreko lehiakidea Lier Ugarte Mendia, ez da? Lier, aizu galdera bat, zenbat urte dituzu? Bost. Ze pelikula gehien gustatzen zaizuna? Los Increíbles. Los Increíbles. Eta zenbat sartu behar dituzu? 10. 10, ez dago, bat ere gaizki, txaloa behintzako! Primeran, eta orain ezagutu ditzagun talde urdineko partaideak, nor da mutiko jatorra hau? Julen. Julen, eta bizenik baldu Julenek? Lorenzo. Oso ondo. Aizu, konta iguzu zein den zure zaletasunik handiena. Musika. Musika, ara, ze ondo, eta instrumentorik jotzen alduzu? Bai, Bai, pianoa. zein? Pianoa, beraz artista zaitugu, oso ondo. Eta nor da beste mutiko zintzo hau? Sergio García. Sergio García, oso ondo. Nun pasatzen dituzuzuko porrak? Cáceresen. Cáceresen, ara, urruti, da zer egiten duzuan? Batzuetan jolastu eta beste batzuetan lanei. Lan egin, ara, mutiko aplikatua orduan. Oso ondo, batxalo bat beraientzako, mesedez, Taldurdin jatorrarentzako. Eta orain datorrela gure tren maitea, Felipe, compañero! Ja ba, Unai, zure txanda da, bai? Prest zaude, ezta? Ba, hartu zure lekua, hemen txeuzu, eta hasi nahi duzunean, eman gogor, ja ba, Unai! Iepa! Ui da, oi indarra! Ja ba? Ui! Ani, Unai! Hori da, lekutik, Ja ba, ui! Aupa! Aupa, Unai, animo! Iepa! Ui! Lasai, eta konzentratu nahi hori, hortikan, Iepa! Bat! Baitxe biztea, animo! Ja ba! Bi! Primeran! Ja ba! Iru! Jesus Motel! Epa! Iu, ja! Ja ba, Unai! Epa! Animo, Unai! Epa! Ja ba! Iu! Eta lau! Oki! Ukatu duzu, Unai! Primeran ibiliztea, torrionea! Unaiek lau sartu ditu azkenean, eta ikus dezagun Lierrek zer egiten duen. Lier, hemen txeuzu zure lekua. Hori da, hor Eta hasi nahi duzunean, haupa Lier! Ah! Jarri hasitzea! Iepa! Ez da sartu azkenean! Ui! Ja ba! Animo Lier! Epa! Hori da! Iepa! Jarraitu lasai Lier, ja ba! Ui! Animo! Iepa! Lasai Lier! Hori da, indarrakin! Hola! Ederki! Ui! Haupa Lier! Bi! Oso ondo, Lier! Eta bi azkenean ederki! Zoriona Lier! Ederki
talde gorriak bukatu du. Beraz, eseri lasai bankuan, deskantzatu eta ikustezagun talde urdinak zer egiten duen. Venga, Sergio eta Julen, zuen Ja, txanda. Sergio, hartu zulekua, hasi nahi duzunean. Iepa, Jesus Motelori gabe, Bat! Jaba, ui, animo, iepa! Jaba, Sergio, ongi! Iru, hau da, urtarra motel. Iepa! Jaba, ongi! Bos, primeran! Ui, sei! Jaba, ui! Eta, ui! Jesus Motel, tren hau txinabe, sei guztira. Ikurtzagun bauan Julenek zer egiten duen. Julen, bat eta iru, hasi nahi zunean. Iepa! Jaba! Bat! Bi! Primeran Julen! Iru! Ui! Ongi! Bos! Jesus Motel! Epa! Jaba! Ui! Eta! Ui! Jaba azkenengo! Epa! Ui! Hortazkenean ez da partere gaizki! Tira ba, final erdia bukatu da, torri da, uro! Jarri gaitezen lehen bezala horrela lasai. Ia, lagunok final erdia bukatu da. Talde horriak hautsi egin du. Unaiek lau sartu ditu eta Lierrek berriz, 2. Beraz guztira, 6 puntu dira. Txalo baietzako. Primeran eta bigarren final erdian ikusi duzu zer gertatu den Sergiok 6 ikatz pusketa sartu ditu eta Julenek berriz 5. Guztira 11 eta talde urdinak gure final handia jokatuko du. Hori da, baina ez zaigu Zoriona. japei pistak ikustea gustatzen, beraz, talde gorriarentzako motxila polita ditugu. Zorionak eta lagunok, oraindikan lehiaketa ez da bukatu. Ikatz gehiagoren bilagoaz. Gero arte, agur! Agur! Stop, babolio! Mirri eta txiribiton, utzi liskarrak eta eseri behingoz. Eseri berehala, Andereño Rosita prestuak hitz egin behar ziguk. Zu baizu ikasle zina txulufreina. Gaur, klase berezi emango dugu. Ez matematika, ez gramatika eta ez historia. Kalamitateak zuek kasketa utxik daukazue. Utxik! Xo! Hemen, Andoaineko herriaren bihotzean, natura zer den ikasiko dugu. Oso gai interesgarria, ondo pentsatutako ikasgaia. Favorez! Ea, orain isilik egon behar dugu. Naturak esaten duen guztia entzun behar dugu. Listo, txirri? Bai, Andereño! Mirri eta txiribiton? Guri kontu horiek hor kanpon. Ixo! Naturaren mintzoa ateioka dator. Harrigarria, zoragarria izan da, Andereño. Miraria, esperientzi mistikoa. Ai, zer entzun dugu, patxalo? Ai, lenta bizi. Kirkirra, kri. Ondoren, ontza. Gero, haizea. Ondoren, ekaitza. Eta azkenik, euri zaparada. Txalo, bero, batxirri! Zorionak, arreta handia jarri duzu. Eta zuk zer entzun duzu, Mirri? Nebada! Horro basateri entzun baldin baduzu, belarri argizaria zapatuta dakazu? Eta zuk zer entzun duzu, txiribiton?
Zuk ere zara eta xelebre entzun dut? Despistatuta dabil, ez da? Seguru Mirrik eta Txiribitonek dinosaurio baten orru entzun dutela. Botanika liburuetan begiratuko dut. Nik ez daukat botanika liburuan begiratu beharrik. Aspalditik ondo ezagutzen ditut bi dinosaurio hauek, ez da? Tyrannosaurus alperrontzius! Kitxo eta kitxo! Bukatu da hemen dinosauriaren erreinua! Kitxo! Txiri, kontu bat, Txiribiton agian dinosauria esango duke, baina ni ez da? Ni ez, I dinosaurioa etzekiat, baina astoa galanta bai, motel. Arre! Astoaren abiada, astoaren abiada, Vitoria, Vitoria, aurrantza dotoria, Vitoria, Vitoria, aurrantza dotoria, Vitoria, Vitoria, aurrantza dotoria, Vitoria, Vitoria, aurrantza dotoria. Arre, astotxo, biertolosarako, handik zere karriko, norentzako, Astoaren abiada, astoaren abiada, Vitoria, Vitoria, aurrantza dotoria, Vitoria, Vitoria, aurrantza dotoria, Vitoria, Vitoria, aurrantza dotoria, Vitoria, Vitoria, aurrantza dotoria. Lehenengoak Sergio García izena du. Laister 9 urte egingo ditu. Gazta askositako pizza jate ikaragarri gustatzen zaio. Eta izue, lagun asko ditu esaterako Beñat, Arizaga, Aitor, eta beste guzti ere noski muxu handi bat bidaltzen di hemendikan, beraz, txalo zaparra da beretzako! Primeran eta honamen Peto Urdinez finala jokatuko duen Julen Lorenzo Andoa Indarra 8 urte ditu eta pianoaz gain txirulere ikaragarri gustatzen omen zaio. Baina hori bai, heldua denean autobus gidari izan nahi du. Talentu hutsa eta bai bere ama eta bere anai txikia Josu agurtu nahi ditu. Beraz, txalo ikaragarri bat beretzako. Eskerrik asko eta datorrela orain gure Felipe maitea. Felipe! Ara entzun du Felipe Txiribitoa, guazen atzea. Jaba, gure lekuak hartuko ditu. Finalarekin azteko, Sergio, hemen txoitu lekua, eta hasi nahi duzunean. Naupa! Bat, erki! Bi, ongi! Jaba, 3! Lau, ongi! Jaba, 5! Primeran zabiltza! 6! Dena, koingot! Jaba, 7! Jesus, hotel! Jaba, Uepa! Lasai, Sergio? 8! Oain bai! Jaba! 9! Zartu azkenian! Epa! Ui! 10! Primera, Sergio! Hau da, punteria, 10 sartu ditu guztira, eta ikusten zagun Julenek zer egiten duen. Julen, hemen txauzulekoa, bat bita iru hasi! Iepa! Lasai, lasai, Julen! 2! Ongi! 3! Jaba! 4! Lau! 5! Todo, marcha!
beste bitxo erruletari egin dugu. Ja ba? Ea ikustagun gorri ala urdi. Nork eramango du bizikleta, ai. Gorriak! Ederki ba! Oso modu. Ia gure dekoak hartuko ditugu. Eta ikusi duzu dela unok 10 nasartu dituzte, baina azkenean erruletak esan digu Sergiok irabazi duela txalua beretzako eta ia non ditugu opariak. Eta Julenek trikitraka-trikitroneko oroigarri bezala gure superrak eta eramango du eta zuen txalo zaparra dau. Zorionak. Eta Sergiok sorte handi auki duelako eta batez ere oso ona izan delako bizikleta polita irabazi du txaloa beretzako eta guk opariak disfrutatzeagoak. Gerate lagunok. Goazen. Ja ba?
Kaixo aurrak, hemen dator berriro Rosita. Amaitu dira, juergak eta parrandak. Ixo! Baina, txomin favorez ganuraz puertak. Otxas! Jesus! Hau da katarro harrapatu dudana. Otxas! Ai, ai, ai! Gaixo nagoela uste dut. Otxas! Ai, ai, ai! No, ene. Arratsaldeon txiriri, atez! Ai, ai, ai! Sekulako katarro harrapatu dut! Atez! Eta zingo dut klaserik eman! Atez! Izan da xarata hori! Barkatu, senyora! Nire doministikoak izan dira! Gaixo samarra nagota! Elefante baten doministikoa ematen zuen, Katarrua sendatzeko, oiera joan beharko duzu, ipso fatto! Ale, ale, ospa, ospa! Bai, baina klasea eman behar dut eta nork ordezkatuko nau! Nik neuk, Andereño Conchita! Neuk egin du, eta zuek haua itxita! Oso eskola bikainak ematen ditut, puturru de foie! Hain irakasle hona baldin bazara, nik ere klase ikusi nahi dut! Txiribiton, maripentxe pertsenta hori adarrakien gainatu diegu, Era bat, orain beste arlote bat behar diegu, gustura barregiteko. Kaixo, Andereño Rosita. Kaixo, Txiribiton. Eta kaixo, Andereño... Andereño Conchita, beti dauzkat kuleroa jantzita. Gaur eskolak nik emango ditut. Oh, la, la! Zer nolako orea izango dan, zu bezalako emakume baten jakinduria konpartitzea. Bai, talinengo irakasgaia, bere alako goratuko dizut. Debekatuta dago, berandu etortzea. Melontzio, to! Txirri eta Rosita! Zuekin hasiko naiz. Begira. Eragiketa, erras. Honen emaitza, asmatu beharko duzue! Txirrik erraz egingo du! Rosita, zuk idatzi beharko doztu! Bueno! Oso gaizki! Desastre! Zintxanek baina matematika gutxiago dakizu, Txiribiton, zure txanda.
zu bi tontolapiko hauek, baina inteligenteago ematen duzunez, ariketa zaila jarriko dizute, munduko ariketarik zailena. Txiribiton! Bi gehi bi, hogeita bi, oso bikain, ohorizko matrikula! Andereño, Kontxita, ariketa hori oker dago, ez dago ondo. Bi gehi bi, lau dira. Ez jauna, hogeita bi dira esaldagia? Abraxe bisto, ni naiz andereñoa eta nik agintzen dut hemen. Txiribiton, hori, zure arrakasta handia ospatzeko. Bat zuretzako eta beste bat niretzako. Horren andereñona izateagatik, merezia daukat. Barkatu, Andereño, agian ni nahastu naiz, zuk arrazoia duzu. Azkenean, zuzara irakaslea eta gu ikasle soilak besterik ez. Pelota! Urrengo proba! Txiribidon, mapa horretan, Kuala Lumpur non dagoen seinalatu behar duzu. Kuala Lumpur non dagoen. Andereño, Kontxita, zera, hipopotamo patetikoaren dantzaldia ikusi dugu, baina hipopotamoak ez du zure galdera erantzun. Kuala Lumpur munduan dagoela adierazi du, morrosko inteligente horrek oso era poetikoan. A fastidiarse! Nik aukera bat nahi dut! Nik aukera bat nahi dut! Guazen bio bastarrera! Kontxita! Kontzentatu zaitez, Bai, ondo kontzentatu da? Bai, jauna! Ba, mapa horretan seinalatu behar duzuen, non dagoen, Andoain! Ea! Andoain! Gezurra! Andoain, hortxe dago, antzokiko atearen beste aldean. Eta ni berehala joango naiz, bere kaletan barra biltzea eta mirri presosuaren fasmoñoñoei kurruskuskus egitera. Andereño, ez zera bakarrik joango, ez da? Zuk nahi baduzu gustora izango nintzateke zure txitxerone? Txitxerone? Zu txitxanea izango zinateke, hori ze txitxanea. Txiribiton etorriko da nirekin. Bera izan da hemen aurkitu dudan, ganorazko
ikasle bakarra. Agur, MacArthur! Hau da bestalabroa! Kontxita horrek hankaz gora jarri du klase osoa! Oraintxe bertan, salaketa jarriko diot Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailean! Agur, jogur! Ez dago modurik. Hau ezinezkoa da, impiusiblea. Sekula santan ez du lortuko geltoki hontan ezer tajuzkorik ikastea. Martxa honetan, Estatu Batuetako presidente bihurtuko naiz. Agur, Amaiur. Aizue. Ganorazko agurrik ere esaldi dezu egin behar. Agur, Amaiur. Agur. Tira, lagunok! Gu bagoaz, agur esateko ordua heldu da. Haizue, ongi pasatu alduzue. Seguru? Egitan? Tira. Que era fiel del horario, del horario, que salió en la legión. Nadie sabía su historia, más la legión suponía que un plátano le mordía como lobo el corazón. Nagusi, dena prest, Nagusi! Irtera ordua? Nagusi, 17:00 PM, Nagusi! Motorrak? Nagusi, bero, Nagusi! Bidaiariak? Nagusi, eserlekuetan zain, Nagusi! Felipe? Nagusi, gure deiaren zain, Nagusi! Txiribitua? Txiribitu hori ez, Pepito. Peliperi deitzeko erabiltzen duzuna. Nagusi, kolkoan prest, Nagusi! Ai, Pepito, askotan esan dizut, pelikula belikoak ikusteak ez dizula honik egiten. Nagusi, akats bat egon dantolak eta estrategikoan, subordinaturen batek larrutik ordainduko du berean kasartzea. Hemen, subordinatu bakarra, zu zara. Kontxo, espabilatu, txotxolo, improvisatu, Felipe berehala ikusi nahi dut hemen. Nagusi, bai, Nagusi, soy un novio de la muerte. Que va a unirse en la fuerte. Arrankatuko aldegu noiz pake, egunen baten. Txorokito honekin. Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai. Arrantzalea naiza, ez dauka dirurik, hiru alaba dauzkat, ezkondu beharrik. Laugarren asemea, kapote zarrakin, konejuan dirudi, bere bizarrakin. Arrantzalea naiza, ez dauka dirurik, hiru alaba dauzkat, ezkondu beharrik. Laugarren asemea, kapote zarrakin, konejuan dirudi, bere bizarrakin. Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai.